Ariel, entxuidazu. Gizakien mundua naste hutsa da. Itxaspeko bizitza bai dela hor goian duten edo zer baino bea. Alga beti da berdea, beste lakuetan. Igotxea da zure ametsa, baina ez da ideia ona. Begira zure munduari, itxasoaren ondoan. Gizonen erreinuari, ez izan inbidia. Itxaspean, itxaspean. Obe maitea bustizatea egia da. Goian egiten dute lan, eguzkizpien beroan. Tagu gozatzen eta flotatzen itxaspean. Ha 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 ha! Hemen guarrain zoriontsuak, azketa pozik daude. Han ez dira zoriontsuak, bola baten dituzte. Arrain horien bizitzak, oso luzeak ez dira, goze badaien jabea. Ninoa platerrera. Oh no, itxaspean, itxaspean. Inork ez ditu arrainak frijitu zartenean. Haien janaria gugara, tamua ez daltzen bertara. Bizitza hona da burbulen artean itxaspean. Itxaspean. Gure ritmoa da oso gozoa naturala. Mantarraia eta gaizkata ere jotzen hasi dira. Hemen da martxa entzun behar da itxaspean. Entzun flauta hori, entzun arpa hori, basua erentzun ezazu, entzun trompeta eta entzun tuba, solaren errege entzun. Entzun bainotak da biolina, moarraina dantxan, meroa kantan, arrain txikiak trompa jotxean, joko du orain tromboia! Ose, itxaspean! Itxaspean! Gure sardinak dantxariak dira hau bizitza. Zer dute ondar pila bat, nik krustazuen banda daukat. Txirla bat bada kastaineta da itxaspean. Barea bada dantxaria da itxaspean. Karakola da saxofonista horregatik da hobe urazpian. Sortea duzu hemen baikaituzu itxaspean. Ei, kanala honetara igo nahi nuen azken bideoa ezin izan nuen YouTubera igo eta beraz Vimeon dago. Bai, berriro. Beraz, behan utziko dut deskripzioan. Eta bai, suskribatu. Edo YouTubek dio euskaraz arpidetu esaten dela. Beno, hori, badakizue.